txikitatik erabiltzen nuen eskeita, mugitzeko eta Elgoibartik, plazatik, ikastolara eta hola, eta ez dakizen bat urte, igual bost ez, baina zazpi, sei hor tartian ere hasiko nintzen, eta hori, eta erabiltzen nuen gehienez mugitzeko, eta gero jun nintzen beste patinete batzuk erabiltzen, Sanchezkia ere hasi nintzen erabiltzen urte horietan, ze errubera ondixagoa eta azkar honen juten nintzen, da bueno, eta hor hasi nintzen. Ez zitzaidan gustatzen oinez ibiltzea eta patinetea beti horrenak. Nire lehenengo eskeita Astigarragan uste erosi genula, eta berri lapurtin ziaten eske parkean, han Urasandin, eta makoa den azarrean, eta bai. Bueno, ditut hainbat lagun eta hola, eta punta hodia, baina ez du eukein beste exito nik espero nuen bezala, baina bueno, hori denborakin da jungo, nik uste ezakazte holan prisa hondirik, baina bueno, poliki jungo gara honditzen. Nik juten nintzen eski parkera, hasieran ja nik erabiltzen nuen mugitzeko eta gero esan, bueno, hasiko naiz ja ni biltzen. Eta karetin nik joanean izen nintzen bitxorrada da, eta hola ni bideoak ikusten da nik itzen da gero jo nintzen eski parkera, eta esagutu nintzen denbat pertsonak ontxaian ondion laguna diala eta hori basaten egin hau eta no seke, eta danon artian, baina gehiena nik juten nintzen ara arratzaldozua eta bota eta holan bueltak ematen, eta bueno, holan poliki izan da ere ikastea. Zu kontuatzen zera zein, ez, eta holan da. Apurtu ez, baina, ni akia nik akordatzen izena ez, baina golpe asko eta rodillerak ere erosita ditut, baina eske mobilitatea eta ez diat hainbeste, ez dira guztien hainbeste mobilitatea, ez gustatzen, baina erabilin behar ditut eta fontxe turko berean nahi ditut ikasi, eta hasi genez erabiltzen, baina, horri. Hai salto txiki bat ditzenet, txikia eta hori, nire ustez rampa horretan, alde batetik bestea salto hori asko gustez zait. Jendia ibiltzen da, etortzen da, ditut para lagun degakoa, bibarkoa eta etortzen hona ibiltzera, ja pixka nagusia dian dakoa gehiago. Eta umiak egia esan da, ez ditut hainbeste ikusten hemendik, baina bueno, hori denbora izango da. Bueno, Elgoibarren ondoak, etxe behian dakatau eta ondo hau, baina egia esan da nire ustez pixkat ondituko nuan. Ez daude eskitean bi modalidade, diala streeta da, kalian da, barandiak eta eskailerak eta kajoiak, eta boula. Eta boula adibesa ondo dao, baina gero falta hemen street parte bat. Eta nik eskeniko nuan hemen beste parte bat, adibese hor goian, hortik ere badau beste betu zenbatoki dauan. Aldau betu, eta joran nik uste jende egitoriko zala, eta adibes hemen bat da bienean ibiltzen ezin da besteat ibili. Ze bat da bienean dana beria, eta gomiak danak itxoiten, eta holan ezin da. Bakoitza bere txanda daka, hori egoten da zuzartzen zera, eta gero esatezu ezin da azkena ero, eta azkena dana gero zugotatzen zera, eta zugot danak turnatzen. Postu nintzen, beti hor borrokan zozitxeko, Urasandin ibiltzen ginen, eta adibese, iluntzen zuanean nintzen etortzen zen, da ezin zen ibili, eta han ibiltzen ginen igual, eta kriston tortatuan mordua irristatzen zuanean da, eta eta inzuten da ondo, hemen izutenetik hemen nabil, eta gero asko mugitzen naiz, egia esan da Ibarrera juten naiz, Zaderautzera ere, Zumaira ere para taldiz jun naiz, eta danetik.
Bai, surfan ere ibiltzen naiz. Hasi nintzen ere, hori, skeitan 5 urteatik hasi nintzen, hori pixka gutxi uste, hasi nintzen paipuakin, eta hasi nintzen tente jartzen. Eta esan zuen amak, asozi mea gula, tente jartzen paipuan, eta tente juten nintzen, eta zinean kurtsillotan, deban zurrunbion, hane daukan klub bat, eta hori, erosi noan lehengo tabla, hemen Goibarko Gaztelateri, onduan bizi zara, izan zen, eta horrekin hasi nintzen, hortan nabil. Surfa zailagoa da, nire ustez, adibidez da gehiago natura, egon bia olatuak ez badaude ezer. Eta orduan, aldet entren hau ere surfeatzeko eta, adibidez, jorrekajun, fizikua eta hola, baina, ez da berdina, ez da berdina. Ez, jende, jende gehiagi biltzen da hor. Jende gehiagi eta gaztiak iguale oso onak eta nik igual hasi nintzen 5 urtekin. Gazti zian irukin, irukin igual ez, baina oso gazte eta ja iguale 6 urtekin 6-7 itxene nire truko iguala eta gehiago. Eta ez da horregatik baizik eta ez nahiz ikusten hor kapaz. Nahiago temendik ibili lagunekin ondo pasauta, ja. Izenako lan ez da gizkit asko, baina hemen Euskal Herria jo, Espainiakoa eta bat, Jaime Mateu, asko gustatzen zait, kriston aereuka itxi dituta. Eta gero, hor, Amerikan da, zelan da, asko daude hor, oso zorua daude eta, nia Houston, hori munduko onena izan da tabla, eta hori streetean oso nada, eta asko daude. Keba, ez dio kasorikin, ni telebistan da gutxi. Ere daude hainbat faktore, skatea beti izan da kirol bat, baina gero ere batzuk esate dute kes el arte, eta hor gauza asko jokuan daude. Eta batzuk ere adibidez hasi zian bere ronda, izaten dira 40 segundu ero, eta alde zuin erazun guztia, bowlean. Eta bowlean ero streetean, eta batzuk botazian eta geldi egon zian behian, protesta moduan izan zen, batzuk ez zuten nahi holan itxian mundialkero joku olimpietan sartzia da. Bowlan, zu zaude rampetan, gehienez, eta gero streetean da, adibidez, planuan, eta inbiazu aldezun, eta kizun dana, gero ere daude eskailerak saltitzeko bera, barandiak, kajoiak, eta holan, da gehiago lurretik inbiazea zu igo, eta hemen zu impulsoa itxen zera igotzeko, eta hola, desberdina. Patinetia, hainbat rekambio erolan errogamentuak, igual erruera zar batzuk hortik eta por si acaso, eta gero ere zapatia pare asko. Zapatia oso importantia niretzat. Izan behar dira, adibidez hau eta bantzen normalian izatea zuela planuak, normalian gehienak. Eta gero, batzuk eskinan dakatela zehozez gastatzeko eta hoieko beto, baina hoie ja, ona zeranian ja, Neri skatea, betiko skatea. Bai. Gero ere ondo hau, surf skatea, joua, karberra, asko daude eta ondo nik ere dakar jou bat, eta hori. Klaseak ere horretan aritu naiz, adibidez jouan klaseak ere eman ditut, eta bai. Eta, horre desberdintasuna handia hau. Joua surfa simulatzeko da, eta skatea betiko skatea ibiltzeko eta ja. Gero ere jouakin jendia hemen ondo ibiltzea ala sartzela, baina horre zaila da, ni nezain trebia.
bueno, segitzia jarraitzu bai, inoiz ez dut nahi gelditu, eta nora iritsi, holan ez dute, ez esperantzarik ez, holan objektibo bat. Nahi ibili, dagoenekin ondo pasau, skate pista, skate park askotan ibili, jendia ezagutu eta pixkatu betzen, eta gutxi gehiago. Jarraitzen dugu laguna